Kaixo zer moduz, ongi etorria denoi HTML ikastaro honetara, nire izena Iñakerretegi da, eta beste gauzen artean ikusiko dugu HTML egitura eta testu etiketak. Hasteko, aurrekoan komentatu bezala, Sublime Text programa erabiliko dut, eta nabigatzaile bezala Mozilla Firefox. Sublime Text programa ireki dut, eta lehenik HTML struktura sortuko dugu. Honek adierazten du HTML5 egitura sortzen ari garela, eta ondoren HTML etiketak sortu behar ditugu. Beti HTML etiketen barruan, beti ikusteko agian jarriko dugu horrela. Head etiketa, bere edukiko duena, eta body etiketa erabiliko ditugu. Orain gorde ingo dugu. Garrantzitsua da .html izena jartzea, nabigatzaile jakiteko webgune bat dela. Save emango diot. Nire kasuan nola izena berdinarekin baneukan bat, galdetu dit ea bat bestearekin trukatuko duen. Ikusten duzutenez, gorde dudanean Sublime Text programak kolore desberdinetan, koloretan adierazten dizkit etiketak, eta hori oso lagungarri izango da. Orain irekitzen badut, gordetakoa, eta freskatuz gero, ikusiko dugu ez dela edukirik azalduko gure webgunean. Oraindik ez baitugu bodyren barruan edukirik sartu. Lehenik egingo duguna izango da nabigatzailearen goiko pestaina honetan gure webgunearen titulua jarri. Hortako title etiketa erabiltzen da. Ireki eta itxingo dugu etiketa, eduki bat edukiko duelako, eta titulu bezala jarriko dugu webgunea. Gordetzera emango diot, eta konturatuko zate freskatzerakoan hemen titula agertuko dela. Hortze duzute. Eta orain ikusiko ditugu tituluak eta azpitituluak adierazteko H etiketak. H etiketak batetik 6ra daude eta jerarkiaren arabera zenbaki desberdinak dituzte. H bat izango litzateke garrantzitsuena eta freskatuz ikusten dugu nola titulua agertzen den. Azpititulua agertzea nahi baldin badugu, hurrengo mailako titulua jarriko dugu, kasu honetan azpititulua. Gordeko dugu eta hori ikusten da azpititulua. Zenbat maila ezberdin daude? Printzipioz 6 arte egin dezakegu. Momentu batean ikusiko ditugu. Hemen zenbakiak aldatu besterik ez dugu egin behar. Eta freskatuz gero, ikusten duzute nola mailaren arabera, gero eta zenbaki handiagoa, gero eta maila txikiagoa edo garrantzi gutxiago dokumentu horretan. Gure kasuan utziko dugu H bat bakarrik titulua, oraingoz, eta orain sortuko duguna izango da parrafo bat. Parraforen etiketa P etiketa da. Honek ere eduki bat edukiko duenez, etiketa itxi egin behar dugu. Adibide bezala eta interesgarria da testua sortzerakoan webgunea erabiltzea. Bere izena da Lorem Ipsum eta testuak sortzeko balio du.
ezaugarria jarriko dizkiogu, nire kasuan parrafo bakarra nekoa dut, eta sartuko dit parrafo bat. Hitzetan, hitza begiratzen badituzute, ikusi dute daukala zentzurik, baina estetikoki badirudi testu formal bat dela. Nire kasuan adibidez, testutxo hau hartuko dut, hemen itxatxiko dugu, eta freskatzerakoan ikusten dugu nola azaltzen den aurrekoan genuen titulua, eta bere azpian parrafo txiki bat. Orain adibide bezala, titulua eta bere azpian testutxo bat jarri dugu, eta sortuko dugu bi azpititulu, letra txikituko dugu, bigarren mailako titulua jarriko du hemen, gainera deituko dugu lehenengo azpititulua eta bigarren azpititulua. Orain gordetzen badugu ikusten dugu nola akats bat egin dudan. Eta ikusten badut hemen etiketa gaizkitsu dut, falta zait hau jartzea. Oso ohikoa da sintaxi akatsak sortzea, baina oso erraza da baita ere akatsa non dagoen ikustea. Gure kasuan hemen titulua oso arraro azaldura bere bukaeran, eta gainera ja ezagutzen dugu etiketa bat dela, beraz egituan joan gaitezke akatsa dagoen tokira eta egokitu. Gorde, freskatu, eta ikusten dugu sortu dugun dokumentu hau, web dokumentua, ja badaukala formatxo bat. Titulua, bere testutxo batekin, azpititulu bat, bere parrafotxo batekin, eta bigarren azpititulua beste parrafo batekin. Beste etiketa bat ikusi behar duguna, da kursiba egiteko. Horretako i etiketa erabiltzen da, italik izena duena, eta jartzen badugu hemen tituluaren azpiko tekstua doa, gordeko dugu, eta ikusten dugu nola bere azpian letra kursiban agertzen den. Gertaliteke baita ere parrafo baten erdian, hitz bati garrantzi gehiago emana izatea. Momentu horretan horrela ikusten da, baina jartzen badugu B etiketa edo black, kasu honetan present hitz honi, beste itxura bat emango dio. Freskatuko dugu eta ikusten dut nola hemen, beste garrantzi bat eman dio hitz horri. Beste etiketa bat ere garrantzitsua da, eta emango digun aukera izango da, gu nahi dugun ezaugarria jartzeko hitz konkretu bati. Spam etiketa erabiltzen da, eta spam etiketa beste atributu eta lenguaia bat kombinatuz, ezaugarri desberdinak jarritazkegu. Esate baterako, spam etiketari jarriko diot style atributua, eta hemen CSS lenguaia erabiliz, adibidez, preset hitz horri kolore desberdinak emango diogu. Color red, adibidez. Gordeko dut, eta ikusten zuen nola preset hitz horrek hartu duen kolore desberdina. Eta ezaugarri desberdina eman diezaiokegu. Nahi badugu baitare aipatutako testu bat adierazi, erabili dezakegu block quote izena duena. Block quote, kasu honetan itxi egin dit, eta segitua jarriko dugu ondo, testua jarriko dugu hemen barruan, eta ikusten duzute nola agertu den testua margen batekin ezkerrean. Aipatutakoa balitz bezala, ezta? Askotan, nahi izan ezkero jarri dezakegu kakotxa, edo baitare ikusi dugun i. Gordeko dugu, eta hortxe. Ez hori bakarrik, autorean nor den adierazi nahi badugu,
zait edo jarri dezakegu eta jarriko du adibidez Patxi Gorrotxategi. Gordeko dugu eta ikusten zuten nola agertzen den hor aipatutako testu bat eta autorearekin. Beraz, pixkat errepasatzeko, ikusi dugu H, maila desberdinetakoa daudela, titulu bat jarri dugu, gero parrafo txiki bat, hartuko dugu hemendik parrafo bat, ondoren egin duguna izan da azpititulu bat jarri, beraz beste mailakoa, lehen azpititulua, ondoren testu bat, esate baterako hause. Gogoratu beti P etiketak erabiliko ditugula, testuak jartzeko, gorde, holaxe. Eta jarriko dugu adibidez aipatutako testuren bat, blokuot, testu berdina erabilitzakegu, esan. Eta autorea ere adierazakegu zait erabiliz. Patxi Gorrotxategi, adibidez. Ikusten dugu gora saltzen dela. Eta pixkat amaitzeko jarri dezakegu, kasu honetan pixkat berizteko bi zati hauek, HR izeneko etiketa, eta honek egiten duena da lerro bat jarri, alde batetik bestera. Eta ikusten duzute, erabili ditugun 4-5 etiketak erabilitz, ja dokumentu bati forma eman diezaiokegula. Eskerrik asko eta hurrengo bideoan ikusko gara.